Guazen. Eldu gerritik eldu ta guazen egan, ta ez gelditu zerua bukatu arte. Etorkizuna nahi duzuna zugan dago, zer falta zaizu esaidazu zen. Egin ezazu egin behar dezuna, negu gorriak ekere alazioen askatasuna. Are you craving for an American breakfast? Why don't you prepare some appetizing plum cakes, sweet and soft, served with maple syrup. They're perfect also for brunch or as a snack. Balance together what ingredients we'll need. Less than 1 cup of milk, 3.5 teaspoons. Ez dago ezer lortu ezin dezunik, igo pareta ta oiu egizu baiet, ta ez itxaron iluna bailtzeraino, esna zaudela egizu amets. Eldu gerritik eldu ta guazen egan, ta ez gelditu zerua bukatu arte. Etorkizuna nahi dezuna zugan dago, zer falta zaizu esaidazu zen. Eguerdirakoara hasten naiz idazten, eta korapiloak askatzen ikasten, atz bihurtzen den hitza ez delako azten, pentsamentu txiki bat hasten da marrazten. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Arratsalde partean ona zenbakiak, txokolate tableten puska ebakiak, estaltzen badizkigu bibegi zapiak, ea nola marrazten ditugun zazpiak. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Iluna barrez berriz hitzaren jolasa, harreman bide sakon delako solasa. Gorde ez da ikasi hitzaren arnasa, ikasi dan ikartu eta zuri pasa. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure
idazten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da hortzen ernemina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina.